Şokler, oanigel içontan basen va içontane. Nioiche usita basen rodun. Şoklar geni betzene. Bueno, aita alorrea ta den eta joden zen rodun. Şoklar geni, bo. Guk izan nintzen itxan. Eta aik sartu eta kuire joan eta kamaine gatatzeko eta hona zen, ras sartu eta fuera. Oiga, klaska, zurekin ninek, zapetan da. Şoklar zen. Oi, asko iroten zuten, beste zatamine gehiago. Jatik zure eskoak eta... Oiki nintzen zen, klaska. Soinu baiarra eta zen zuten nahiek. Ja, zenbat joaten nintzen, ume, pues igual, oita bost, oita mar, ume asko zen lehen hau, ume asko zen erasun. Bai. Igual oita mar igual. Beti, zuk jo ateatzen de, 10 urtekin, ateatzen de kanpora. Eta beste hasten de, 6 urtekin hasten de bestek eskolan. Lanean orduan bela hasten zen. Behin 8 urte eskio, ja... 8? Bai. Eskolatik ateata batean behi eta bardita, nunuge ateatzen zen, txerrindako, eta aiek ateatzea, eta... Besta da, justak eta bai. Benetan. Nio behin bizkortzen zelio laia, 12 urte eskia, ja entero lania. Etzen hor. Nik igual 17 urte izain nikun gutxinean, ure etortzen ikus ginunean. Hore ilusioa, denak ure grifoan ikustia. Pozalakin amaten ginen dena itxa, labaderotik. Labaderoan iten ginen zen garbeketa bai, denak. Horrea etortzen ginen, iten baginen lixus kanpoare, ekartzen ginen zen horpatzen ginen zen jabonatuta behatzen jukitzeko ratoat, erkiarraskatu, eta bere hartan kubotan patzen ginen zen pozaletan zian. Eta lixue, esatezu lixue gauze gozoa zen. Urrinat gelditzen zidaion arropai. Alorrean, ibizen ginen denak. Abai? Alorrean, jorran dela, laien dela, maizibil zenean maizibil zen, arbi jorra asko izaten den, eta lur lanean emakume guzik lur lanean ez ginen. Itxan gauze gutxitzen zen, bat itxan gelditzakin askitzen. Elziatean babak seko-seko itxoa, eta kaztor bat babazopa, eta urdei pixkoat izaten zenean, urdei erre, eta zenbat jende hanbeste puske, obi ere busti urine, eta plateran gainen batu, eta hori, babak eta sopak alrantxo jaten zen, alorrean. Eta jo txitxipuskore obi bustitu hartan bako txai ematen zen, orejan, eta bez jorra. Hemen izaten joan, uste, udan belarreko deun monta igualez, bino bestaz uste gehien dian, iendero zazoinua. Bino, hoi dena joan, jota eta baltsean kantiken, Osea, baltsean ez ibiltzeko kondizioakin, ikasten ziten, iendero akordoniste. Bino, jota bakarrik hotzen zin. Eta hemen baltsean espezian ibiltzen. Eta, pentsatzak, hemengo jendea, hemengo mutil gaztea, ia benen eta ibiltzen dituen baltsean. Eta oskotzen,
oskozene bai, oskozene hemen txalegu minio lehen hau. Hemen gomutile joaten ditun, hemen behontan ez esaten zutenak, baltsea ez esaten zutenak, joaten ditun beste herrieta eta amartxan elitzen ditun. Lau egiten zen ioteak. Ioteak egiten zen txekorra, eta gero olioak ebiltzen zen, neskazen itxetan olioak itxe guzitan, denizkunean, eta hiru arnean berriz puske ebiltzen ziren. Arrotziak eta urdai eta txistorra eta denetatik gen. Lau egun urraxe, kupela eta un biardo behitxik hartzen zen. Lau jai. Pues gabin, abaldo eta maiz ez duitzea. Eta txentzen, pues gu maiz ez duitzen, eta ama horkakin. Txentzen, pues maiz buru, obena dena, txentzen, pues rast, kentzen duzu txuegine, rast, eta hiru etoja utzi, eta bestitenak endu, eta hiru jaipa zen, pues porkaitiko. Aipaten zen monton batea, eta besti txarrenak, pues hazin handako, haiki arraso kentzen zitzaiuten, zena, txuegine. Maize gorri gatea zen. Bestiko hori pikurra zutena bezala, torre baten zen, mori beltzea bezala. Hiru maize buru oitako gateratzen arpatzen bazitun, bazien goatzea. Eta, desea, eta noiz tokatuko zitzaiun maizoi, goatzea bateko. Tentate askotan joan da. Urteat egin nien zen, 5 prozesio. Urteak ikarri sekoa. Prozesio egin behar tentatea eta 5 prozesio egin zen eta etzun ateatzen eurik. Eta gero nobenarioa egin eba eta orduan lankarra ozapeta zizun. Baina denboa joantakoan. Urte sekoa zen ube. Baten zen herri uzitateko gutzik, area. Eta tortzen zen Xamier, hemengo handago mesa mateako, hango Xamier lan jatzen zen, uartetiken, urtiken. Eta kandea, bueno. Baile guzia joaten zen, o baileakin joaten zineten zueko? Baile guzi. Dena, moskiz eta dena, baina, 8 herritako jendea. 1888 mundua salbatuta aurten dara mazki, jaunari eskatuta grazia lehenbizi, gure pasadizo bat nahi nuke adierazi. San Anton bezpera zen da zen larun bate, askok ere gogoan idukiko dute, makina batek parra azkar egin dute, asto txikitsurit bat dela mediante. Irurtzunen peri ezen egun horrekin, haragu joan eginen ganaduarekin, utxik baino bedu beti zerbaitekin, antxe gertatzen gera nekazariekin. Orduan esan dituzela, Irurtzunen feriten zan este hartetan, da txerri asko joaten zan horrea. Txerriku mia saltzea eta handik baita, feri politxetzen zan, no? Eta nola eramaten zen dituzten? Gurdin, kaja itxia zaukan, gainetik eskatapatu eta sartu eta benga. Geroan zian olako toki batzuk txerrikuen sartzeko eta sartu eta benga. Trantantea etorri arte, kieto. Gero gomazkuak etorri zian, kurpila gomazkuk, baina hasiera hartatzu ikosiko zen dunez, kurpila egurrezko, baina batzu dia erradioekin ez da, baina beste batzu radiorik gabe, haik asko zitxarra guzian, hasi zanean radioekin hori asko manejable guzian, baina beste txarraik, diela kurpila itxila, itxarra zian, eta gure bordaldea gaine nola dena harria da eta sufritzen zuen pila bat gana guak. Tamai hartu behar, pixkate ebili eta gelditu eta deskansatu pixkat eta tira eta... Hoi etxen ginen zen, amarekin zuen obia. Han batzen zuen irine, aldea, eta gero, egin zuen alako redondoat, batzen zion orantza zain zena, erdez, lebardura da. Orantza botatzen zuen, eta odela ure epela. Ure
bero egabe, epela. Ure pelakin, ue bihortzen zuen, itxague, ontzue, eta argin bizka, bueltegan, joaten zen, sekatuz, jo ditzen zanpato, eta alaxea itzen zen hobi. Ordu zuten, ordu matea sola, eta batzen zuten, baindereagin, aurtako bazuten, baindere bat, eta gero guanta batzen zuten, eta batugi. Eta ordu batea gola, itzen zen guatu. Eta bitartino, labia zueman. Eta labia erretzen zenean, eurrek erretzen zenean, garbitu labia, obikin, moztu, zague, eta obikin, eta maia gaine utze. Maia gainete, endaia esaten zerten gion, hola guazen, eta balat. Haren patzen zuten, eta handiken labia. Eta labia erretzen zen, eta johan. Bataiatu eta gero mutikoai etxaurrek eta boten zaiten. Batzuk etxaurrek, beste batzuk laukoak. Diruen, igual. Elizatarien, boten zuten, zuek igual zortu zein duzu hori. Bai. Arrautsi ez da duztu hori? Arrautsi, bai. Errautsi? Errautsi. Dutxetu! Guziak dutxitazenik, jode, dutxetu. Ure korrentik etzelai, pozaletan karrite, pozalon batean, hola. Na aurpegi eta eskuetan karretak eskuat, beste dutxetu, bai, dutxetena jatzen. Eta ure korrentea jarri zenek, gu dutxetzen ginen behitien. Gomatek eman, eta tomate potioietaik, patu gomarren, eta zulotxatzu inazki, eta arreki. Joder, eta hori adelantan dizen orden hemen. Eta utzientak ginelaik, honea tortzen asko dutxetzea, hombre. Bai. Errege ezberan, hori joaldeak eta karraka, eta beten ginen, hori erregiai deitzeko opariak emateko gino. Ez da uste dut ez dutela entzuten zatik, opari gutxi. Ni askotan badakit ikasten zutela subian itxureko pastela o ez da hori kajatxo batean. Jateko zerbait. Ni josgailua horitzen naiz bat bakarra. San Anton. Hazindan patroia, osea, honeaino, lehenkoan esan izan, hemen bi itxe gertatzen ziutela behie plaza, eta honeaino torri, eta apesa botatzen beha ikazioa, eta bultatzen ginen, eta zera, eliziaino. Eta etxe bako zitatik ematen zuten, zera, hazindan jateko, zera, o artoa, o, bueno, hortatik, genero hortatik. Eta gero horre begitzen zuen apesak, eta jo hartatik hazinda guzi eman. Olio eta txerri eta, bueno, denak. Jendea oitzen ez, nik loitzun bizituik. Bai, oitzen ez. Haiek terren hori guzi behak ibiltzen zuten. Eta zergatik egin zuten? Gero itxea erretziakin. Itxea errintzen? Errintzen, eta eliz eta denek erretzen. Orduan hortik jendea atrazen eta intziuten terrenoak herrin azenduik gabe. Zeta ipateko zuten unbosat herren eta herrit, seguraski, eta herri partitu zituneako herrinak izan zen. Antzen, hermiltxere, bino, erretxakinak hau. ¿Lau familia ziren, no? Lau familia bentzen. Se iba el 1 de mayo, el 1 de marzo, a Irurzu. Y el que tenía hijos casaderos, iban los hijos. El padre con hijos casaderos. Y el que tenía hijas casaderas, iban las madres iban con las hijas casaderas. Iban y andaban allá paseando, a vistas, se llamaba vistas. Como si serían animales para que se verían. Dirían, pues luego pensaban, pues este me viene bien para esta casa, este hijo mío para ti, muy bien. Sacaban los padres las cuentas. Y luego se iba un día a Pamplona a comprar las galas, que se decía, las galas se llamaba. ¿A ti te suena? Sí. Se iba a comprar las galas, que eran las ropas para casar.
Y luego tenían que hacer el arreo. El arreo era que tenía que hacer, las mujeres tenían que llevar no sé qué manteles, no sé cuántas sábanas, no sé cuántas toallas, no sé cuántas... El arreo, me decían. Sí, sí. Y tenía que llevar. Y luego el dote. El dote trataban los padres antes de casar. ¿Cuánto le vas a dar y cuánto le voy a dar yo? Y se quedaban de acuerdo. A veces no se quedaban de acuerdo y adiós el matrimonio. Se acabó. Nada. Festa joaten ginen eta orduan pixkoat lasesa. Bai. Behan duzu etortzen. Bino 10 gora eze. Ez, gu bai. Bai, mutile bai. Behan duzu Gu betzen ginen, abatzen ego... Baina... Diru bolomazion, Claro. Neskatxek den horra segitatzen zen orduan. Zen tabernara sartzen eta ez. Kamion paseatu, pixka bat eta itxea eta jazta. Ez neskatxekin. Eta mutik hori otzen zen. Beldurren neskekin joateko beti. Bai. Bai, hemen... Beldurre ez zera kostumbre. Pues, hemen etxalekun ikusten nunik, mutilek eta neskak asko ze konfiantza gehiago zuten. Hemen ez ginen konfiantzik. Hola, pixka, egoten ginen behar ginen guk benta, hor, eta musea eta kamion bakarrik. Ez duen konfiantzik baten. Orduan uzten ginen zen, itxan, ure bero hartu eta hilean sartuta ez. Eta geho aklaratzea labaderora. Aklaratzen dela utzi behauzo sekatzen. Seko joa egiten da hilea. Eta oso polite jartzen da txuri. Orduan galtzerdik da itxeko ari egin behauzo. Eta ari itxeko itzen da arrotu. Arrotu oso fin jarri. Tore arrotzen delaik, orduan ari itzen hola boloat eta antzuloat, han txiribet sartzen zioten, gantxatuat zoan bezala dena azul eskontxak. Eta arie hori sartzen zion goitiko arrei, gantxatu arrei, arie puntetua dila, eta hori gueltakan ibili katxarroa, bihatzaki launduz. Eta, karo, hori txutituta inbiauz hori. Eta luze iken delaik, urduan bildu, katxarra, arie. Arian biltzauzo, eta han joten delaik. Ja, hori dena katxarra hori bet iken zaulaik, geho iken de, pues, pilota bezalakotzu. Ere, estu joa, ari eta oso politik. Batiatzen zen. Baina ez da holankoik, ez da? Yeah.